pasan asteko batzordean komentatu genuen moduan, da la aprobación inicial provisional barkatu. Arau sozialen aldaketarako apareko arrobia beren guztiak eta egin izateko. Eta hau da ja, paskazilak udaletxan prozesuaren azkenengo tramite administratibazioa. Bueno, BDako EH-Bildutik esan behar dugu ezetza emango diogula aparioaren birkalifikazioari honi. Eta gure ustez garrantzitsuena izan beharko luke hori, daukagun ondare ekologiko baliatsuena mantendu eta babestu. Sostenibilitateagaz asko hitz egiten da, eta nik uste dut errealitatea ez dator bat. Eta kasu honetan, momentuko etekinak gailentzen zaizkio etorkizunari. Epe motzean ondasun ekonomikoa sortuko dira, hori badakigu, bai. Baina ze preziotan. Konsientea gara lata guztiz ere, hau aurrera egingo dagoela. Puntu horretan egon da, kezka hotzu sortzen zaizkigu, bai. Esaten da hori landaketa egongo dela eta horri buruz galdera asko dugu. Nok arduratuko da horretaz. Ze plana dagoen, zenbat, ze epea, zelan egingo den. Esan behar dugu bai, gu langileen lanpostuak definituko dugu beti egin dugun moduan, baina horrek ez du besteak entzea. Lanpostuak bai, baina ondarea ere bai. Egia da, jaso dugu, honek izango novela, eragina, inguru giroa, du bakarrik erakostatzen txostenak tipo txostenak, arretzen dira. Eta gu, lehenengotan, kontra ginen. Ikusi dugunez, eraginek duko dau, sobre todo langilean. Hor txostenatan, ez da agertzen inolako niri buruzko ezer, bakareke inguru giro arloan eta horretara esazten da. Eta gure iritzera, bai kalte bat egongo da, baina guk bermatu nahi duguna da, enpresa bat jarraitzea komarkan, enpresa bat potentea, traktora dana komarkan. Eta honekin zer egingo dugu, mendik 25 urte, tarte honetan, enpresa jarraitzea lan egiten, eta guk jarri beharko dugu medioak enpresak hemen mantentzeko. Eta guretzako erabaki hau gogorra da. Da biziz den enpresa, inguru ikuspegi diferentea ditugula, eta egon gara hemen ez da baiatzen, ez da genu salon, eta ez gara helduko akordio batean. Orduan egin beharko duguna da, bozkatu. Aldeko botoak, kontrakoak, da geratzen da, la aprobación provisional. Bueno, eta genekien holan suertatuko zala, gure ezetza eman dugu eta arrazoia, zergaitik eman dugu ezetza bai, azaldu egin dugu. Landana ez da hemen geratzen, ondino dago lantio bat egiteko. Hor egongo den konpentsazioa eta zementozen langilek eta beharko dituzten, eta gurekiko daukaten konbenioa, bertoko jendea, bediakoa eta erratiakoa kontratatzeko eta bar, horrela jarraituko dugu borroko harretan. Hori bai, aparioko basoa eta berarekin dagoen ekosistema guztia galtzea da. Holango galera ez dugu berreskuratuko, hori da penagarriena. Hau altxorra bada, ez begiarako eta erratio osorako bai. Jarraituko dugu hor ondo zaintzen zer egiten den, gurekin dituzten hitzarmenak eta errespetatzen, eta jarraipena oraintxe bertan hitz egingo dugu komite de enpresarekin apur bat euren keskak ere jasotzeko eta aurrera eramateko gaia. Hemen ez da amaitzen, bakarrik amaitzen da guk geneukan altxor hori.